egiten dira. Harrera zaretik eskatzen diogu Donostiako udalari aterpe plazak zabalditzara. La sirena urte osoan eta nolanahi ere negu osoan zehar ireki. Pertsona horiek ez dezaten anigoera gogorrari aurre egin behar izan, osasuna eta aurrera egiteko aukerak okertuta. Era berean, egoera horretan implikatzea dagokie lurraldeko beste udal batzuei, Foru Aldundiari eta Eusko Jaularitzari. La sirena ireki! ¡Abre la sirena! ¡Vale la pena!